pixkat jokak esan duna, ez? Orduan, olako egoera bat gertatzen denean, olako notizi bat jasotzen degunean, gure burue galdetzen dugu, no? Osa, guain ze. Eta saiatuko gara pixkat erantzuten. Emango ditut idea nahiko orokorrak. Ez dizuet nahi kriston datu pila eman, eta ez den nahi ere ez juti hemendikan kriston informazio pilakin. Gauza oso zehatzak ere bai adieraziko ditut, eta horrekin juten baseate, ni guztua jongo naiz. Eta bestela, gero bukaera aldea duda balin badazkazute, galdetu lasai. Eta bitartian, dudan bat sortzen bada, ere bai galdetu, porque ni enroiatzen hasten naiz, eta batzutan, hortxe nikoa enroiatzen. Orduan, Irune eta honen inguruan nahet galdetu, zerbait pertsonala balin bada, igual gero bukaeran etorri eta galdetu. Balin bada zerbait uste dezutela erabilgarria dula izan orokorreako, orduan komentatu. Zuek ikusi, eta zuek baloratu. Orduan, lehenengo gauza, eskerrak eman, Gorkai, honea inbitatzatikan, aritzaire bai, eta marea urdinai orokorren, ez? Olako ekimen baten parte izatea, nahi pila betetzen dit, eta espero dut, behai guztua gehatzia gaurko honekin, eta zueke bai, ez? Zerbait eramatia behintzat. Orduan, hasiko geha. Izango da bastante teoriko, jungonez gauza asko azaltzen, eta bukaeran ningo dugu ariketatxo bat bezala. Baina lasai, borketzate altzaber, ez dezue ezer berezik inber, izango da bastante light, bai? Entzutea etorri zeate eta jasotzea, orduan, con toda la calma, eze hon, aiatzen da dinamika, lasai, bai? Bukaeran izango da, baina kontra da tranquilidad, norbaiten nahi badu itzein bai, baina bestela, ez. Orduan hasingo geha, bale? Galdera ikano hain arte, ez. Bale, pixkat hau, ez? Ia horake, eta orain zer. Baitzengo dugu, hasierako kartel honetan ikusten genuen, ez doluari buruzko hitzaldia. Eta igual batzuk gatu dira tarte horrekin, eta ez dute irakurri ondorengo guztia. Eta gero azalduko dut zebadan dolu prozesu bat, baina bereziki zuek ulertzeko, ez? Azkenian, dolu prozesua dala esango dugu, dala espero ez dugun egoera bat gertatzen zaigulako. Eta hor galera bat egoten da, eta horretik handa dolu prozesua, horretaz adituko geha gaur. Orduan, bizitza aldatzen digun berria, ez? Gure bizitza arruntean gaude, eta errepente, aiatzen zaigu berri bat, ez? Berri hau izan daiteke, gure familiakide bati esaten diotela, aniztasun funtzionala daukala, aipatu ditut ere bai beste gauza ezberdin asko. Azkenean, dolu prozesun sartzen dialako aipatu ditut hauek. Orduan, jartzen duten bezala, aniztasun funtzionala, baina aldu izan ere bai gaixotasun degeneratibo bat, ela bat diagnostikatzen digute, edo familiako kide bati Alzheimerra, edo dementzia bat, edo horrelako zerbait, berri bat dela ere bai, inpakta handia sortzen diguna, ez? Hor dauden bezala, gaixotasun grabea ere bai, istripu bat zeinetan sekuela batzukin gelituko gehan, alduela izan, importanteagok edo txikigo bezala identifikatuko genitunak, baina sekuelak gure bizitzan ere bai eragintzango dutenak. Eta ere bai, gustatzen zaita aipatzea protesien gaia, ez? Ze askotan, jaiotzez ere bai protesi batzuk eramaten dituzte pertsona espezifiko batzuk, edo egoera ezberdinen arabera, protesi bat eramatea tokatzen zaigu. Eta hori ere bai da notizi bat, berezik inpaktatzen duena gurekin, eta hor ere bai dolu prozesu bat bizitzen da. Orduan, gaur, aniztasun funtzionalaren inguruan ibiliko geha batez ere finkatuta, baina nahi zuet esan ere bai, horiek sartzen diala barne. Claro, dolu prozesua esaten detenean, eriotza ere bai hor dago. Eta eriotza izango litzateke gehien identifikatzen duguna dolu prozesuakin. Gaur ez dugu itzeingo eriotzaz, baina aipatzen dut, azkenean beha da igual, gizarteantzako ezagunena dena, ez? Eriotza. Baina gaur ez geha hor da zibiliko. Orduan, pixkat, ez? Komentatzeko. Zertaz egongo gehan hitzaiten, ez? Hitzaingo dugu, dolu prozesu hauek izaki gehan bezala esaten da, ez? Dolu prozesua, eta ematen du nik esango dizuetela. Pasako da hau, gero, ez. Dolu prozesu bakoitza da gehan pertsonan arabera. Hai procesos de duelo como personas somos. Bakoitzak eramaten du dolu prozesua oso era individual batean. Zagertatzen da, daudela faktore komun batzuk, iten digutena pixkatu lertarazi, nolako nundik handi joan, baina da oso individualista, eta hau da gauza bat oso presente auki behar deuna.
guri pasatzen bazaigu jakiteko, eta bestiengan gertatzen bada ulertzeko ere bai, ez? Batzutan ez dugu ulertzen oso ondo, eta honetaz hitz egingo dugu, zeba pertsona batzuk eramaten duten erabatea gauza bat, eta bestiak zeba eramaten duten beste erabatea. Baina duelu prozesuetan argi dago ez da hola 2+2, ez da horrela, da oso ezberdina eta oso individuala. Orduan, hitz egingo dugu pixkat prozesuaz, hitz egingo dugu espezifikoki pertsonataz, bastante gauza puntualak izango dira, ez dizuet aturu jauko informazio pila batekin, baina pixkat horrela idea general bat eramateko. Pertsonataz, kasu honetan aniztasun funtzionala dakaten pertsona bien inguruan hitz egingo dugu familietaz eta familian honek dakan eraginaz, eta gero pixkat, reflexioa eta hausnarketa bultzatuko dugu, pixkat gizartia eta hori nola trasladatzen den, eta individu bezala horrek nola eragiten digun eta zer aldegun pixkat hori. Hori da nahiten badeu, asko ingo dugu, baina hortik, bai. Orduan, nik bilatzen dutena hemendik edo nahiko nukena zuen jasotzea da, idea berrin bat hartzen badezute oso ondo. Hausnarketarako idea, inoiz pentsatu ez dezuten zerbait suertatzen bada, primeran, jendeakin komentatzeko, gauza gehiago galdetzeko edo dana galakoa. Baina batez ere hori, hausnarketa eta bakoitzakiko hausnarketa. Baita ere, olako egoeran dauden familien ulermena, aber gaur pixkat gehi hurbiltzen gehan, bai? Gai gehan ikusteko zein dan prozesua eta ze zailtasun dazkan. Orduan. Gu gaude ez, gure bizitza arruntian, eta derrepente iristen zaigu, notizi bat. Lehen esan detena, notizia ezberdinak izango dira, baina kasu honetan, esaten dugu, aurra jaiotzako momentuan esaten digute dibertsitate funtzionala daukala, edo aurra onditzen doa eta esaten digute dibertsitate funtzionala daukala, eta heldu horrek ere bai, noski dibertsitate funtzionala dauka, ez? Notizia hori jasotzen dugun momentuan, gertatzen da, situazion de txoke deitzen da, ez? Edo txoke egoera. Dela azkenian, erantzun bat, mekanismo bat gure gorputzak erabiltzen duna, espero ez dugun notizi baten aurren. Danoi pasatzen zaigu, ez zaigu pasatzen, nik esango nuke pasatzen dela, baina batzuetan, pertsona batzuetan ez dugu igual horren beste antzematen denok oso ezberdin eramaten degulako. Orduan, zer da txoke egoera edo situazion de xok? Bada, errealitatearekin konektatzeko zailtasun bat gertatzen da. Guri notizio hori ematen digute, ez gaude preparatuta, eta errealitatetik konektatzeko zailtasun horrek sortzen du guregan, kausa ezberdinak iteko joera, ez? Joera hau, adibidez, ez? Hor jartzen dut adibide bat. Hau gazteleraz irakurriko dut, horrela dolako adibidea. Cuando me dijeron que mi hijo tenía autismo, no me lo podía creer, me quedé callado durante horas. Adibidez, erantzun bat aldu izan hau. Nire semeak esan zeaten autismoa sakala, gatu nintzen, ordu pila bat isilik. Hori da, xok egoera hortan ematen den erantzun bat, dala isilik gelditzea. Baina beste erantzun bat aldu izan, adibidez. Hemen dago istripuarena, baina, al ver que no podía andar, empecé a llorar intensamente, tuve ataques de pánico el primer año continuamente. Hori da beste erantzun bat. Bat aldu izan mutismoa, beste aldu izan neharrez hasten zehala eta emozioak desbordatzen zaituztela eta hor zaudela, eta ezin zehala hortik atea. Bat, bi, beste erantzun bat, aldu izan, ematen dizutela horrelako notizi bat, eta gatzen zea blokeauta total. Baina totalmente blokeatuta, ez dakizula reakzionatzen eta ezin dezula, ez alde batea, ez bestea, blokeauta. Baina adibidez beste bat aldu izan, momentu horren ematen dizute berri hori, eta zea la persona más funcional del mundo. Azten zea, venga, bau ingo deu, honea, bestea. Eta igual, kanpotikan ikusten da erantzuna dela onagoa bezala, baina da beste erantzun bat gehiago. Da euforian sartzen zea eta azten zea gauzak iten. Eta gero dago beste kombinazio bat izango litzatekela, irostilando erantzun hauetatikan, ez? Batzutan euforian zaude, beste batzutan triste, aldaketa eta gora bera asko, eta hau askotan ematen da, azkenean, aurre egiteko estrategiak, diferenteak dira eta aldatzen juten dira. Orduan,
egoera hontan gertatzen dian erantzun hauek, importantea da jakitea, naturalak diala. Sartzen da marko naturalan barruan. Eta askotan kritikatzen dela, guraso honek hau, edo guraso honek hau, edo amak, edo anaiak, edo, eske, geratu da enxok, eta ez dio buelta ematen, eske benga, hor gaizkiten dugu. Bakoitza daka bere denbora, bere ritmoa, eta kontratu bergea, gorputzak ematen duen erantzun hori, azkenean da gorputzak eta gogamenak ematen duen erantzun hori, biharrezkoa dakala. Biharrezkoa daka aurre egiteko. Azkenean, integrazio bat aiatuko da, baina integrazio arte gorputzak hori behar du. Gure gorputza eta gure garuna ez daude prest. Momentu hortan hori digeritzeko esango ginen, ez? Orduan, daude pertsonak berdin dituztela aste batzuk, daude pertsonak berdin dituztela hilabete batzuk, eta daude pertsona batzuk, igual, notizian zati bat integratzeko eta onartzeko, denbora bat behar dutenak, baina gelditzen diala fleko batzuk urteen zehar horre hongo dianak, eta integratzeko beharko dutena, denbora gehiago, eta hori ez dago gaizki, ondo dago. Bakoitza daka bere ritmoa, eta ez da fortzatu behar. Eta askotan, zailtasuna hor dago, ez? Bakoitzak bere erritmoan jun nahi du, baina, gizartia, lagunak, ingurua, igual ez du jazte ritmo berdinen, ez? Orduan, hor sartzen dira, txoke eta arazo asko. Txoke egoera hau pasatzen danean, eta jokabide hauek aurrea dihoazten egin, da denbora desberdina pasatzen danean, asimilazioa jatzen da, ez? Ja prest gaude, errealitatearekin kontaktuan jartzeko eta errealitatea hein handi baten onartzeko. Ez esaten osotasunean, baina gure garuna, gure gorputza azten dira pixkat, hau asimilatzeko gaitasuna lortzen eta asimilatzen dugu modu baten notizia, ez? Konektatzen hasten gea errealitatearekin. Orduan, nik nahi nun komentatu honetan, oso importantea dela eta faktore ezberdinak daudela, guri olako notizi bat ematen digutenean, dago gauza oso importante bat. Eta hemen ez dakit dauden erizainak, edo medikoak, edo poliziak, baina normalean notizia ematen digutenak, izaten dira osasun zerbitzutako jendia, edo, normalean profesionalak ez balin bada beste egoera batez, edo irakasliak, edo, oso importantea da notizia emateko garaian nola egiten dugun notizio hori ematia. Ze dago, notizia jasotzeakoan guk xok egoera hori pasatzen dugu, eta asimilazio garai hortan, aiatzen da momentuan non minakin konektatuko dugu, bai edo bai. Galdetzen badia zuek. Baina posible da horrelako notizi bat jaso eta dolu prozesu hori minik gabe pasatzea, nik erantzungo dizuet. Nik usten dutena dela ezetz. Minak laguntzen digu, elaboratzen, da minak laguntzen digu, integratzen, eta biharrezkoa da. Da min bat biharrezkoa dana, dala min naturala, eta hori, ez dela ekidin behar. Batzutan, estrategia ezberdina dazkalako pertsona batek, ekiditen du etapa baten, eta hori ere bai, ondo dago, esango eta askotan ondo dago, Ze guztien eta respetatu behar dela, bakoitzak dazkan zailtasunak eta erritmuak. Baina, min natural horretatik aparte, dago min bat deitzen dela el dolor añadido. Zer da el dolor añadido? El dolor añadido da, min bat ez ginuna ber, etzana horreon ber, eta norbaitek eragiten diguna. Un dolor que no teníamos por qué tener, porque nahiko dakau gure minakin, baina un dolor que nos lo infringen edo con toda la mejor intención, Nik ez naiz intentziotan sartzen. Baina, daude erak eta erak. Orduan, un factor de riesgo oso importantea notizia emateko garaian da nola ematen diguten notizia. Eta horrek eragingo digu asko gero dolu prozesuan. Karo, hau askotan ez, inoiz ez dago familian esku hori, hola da, azkenean, profesionalak formatuago egongo balia eta notizia ematen duten hauek gehiago, seguramente asko zerrexo izango zen, hasierako momentu hori, aldan neurrin, hobeto eramatia, ez? Baina, orduan, adibidea jarriko dizuet, ez? Esaten digutenean, zure semek, ez dakiz emat urte, eta, dirudienez, autismoa dauka, edo irakasle batek esaten duenean ematen du zure umek ez dula ondo haitzen, eta gero, juten zanean, ematen du kortasuna daukala, edo,
X, Osa, antesan edozein anistasun funtzional. Claro, baina imaginatu, juten zela eta esaten dizutela. Baina zu lasai, Ze zu baino okerro daudenak badaude. Claro, hori profesional batek esatia, batzutan esatezula, bai, hori esaten da, bai, hori esaten da. Eta hori da, demoledor. Zera, claro, muy bien, baina nahi ez dit horrek ezer konpontzen, eta de hecho, ni me alivia ni me ayuda. Orduan, gauza horiek daude sobran. Adibide gehiago, Bueno, baina gutxinez bizirik dao, eta badaka bizitza bat iteko aukera. Ja, bale, baina horrek ere ez dit laguntzen, eta ez dit soluzionatzen ezer. Edo, bueno, beste zenbe badakazu ez daukan anistasun funtzionala, ja, eta ze. Orduan, eta gaina esaldiak esaten dianak, esaten dianak realki, orduan, nahi jartzen zait, nia esarratu dena, azkenean profesionalak gehan enean ikusten dut saiatu bergala formatzen eta pertsonekin lan iten degunen, hori zaintzen, ez? Ze familiak esaldi horiek gordetzen dituzte de por años, eta esango nun batzutan de por vida, eta da min bat hor eramaten dana barruan, eta nahiko badakau gure minakin, hori gehiago gehitzeko, batzuko laiten diazue, hori gehitzeko, ez? Orduan, importantea da bere iztia. Min naturala laguntzen diguna integratzen gertatu zaigun hau, baina da un daño añadido que se puede evitar. Eta horretako, importante izango litzateke formakuntza eta bueno, tal, eta sensibilidadea ere bai, askotan, a menos es más, baina bueno. Orduan, hori profesionalen inguruan, ez? Baina, claro, hemen, igual ez daki profesionalak dauden, baina dano gea gizarten parte ere bai, ez? Orduan, claro, guri notizia ematen digute, errealidadeakin kontaktuan jartzen gea, aiga pixkat asimilatzen, gure min natural honekin, eta con el dolor añadido que nos hayan podido hacer, edo ez. Eta aiatzen gea, ez? Eta aiatzen gea gure herrira. Claro, eta hor, topatzen gea, errealidade batekin ez dela inklusiboa. Gure gizartia ez da inklusiboa. Oso ondo ongo litzateke izatia, eta eskerrak marea urdina bezalako elkartea dauden, bultzatzen dutena. Baina errealitatea da, gero eta gehiago izan arren, gauza asko falta diala, inklusibok izateko. Orduan, anistasun funtzionala nakaun familiar batekin errealitaten topatzen gehanean, askotan oztopo pila bat topatzen ditugu, eta honek ez du laguntzen. Orduan, hau da pixkat, esaten dut, como kritika, general, ez? Eta beste sentimendu bat bai sortzen dana, aparte de beldur hori, ez? Aber egunerokotasunean zer, edo aber egoera hontan ze, familiak askotan sentitzen dute kulpa eta lotxa. Que berez, objektiboak pentsatzen desunean, esaten dezu, baina nola sentituko dute kulpa eta lotxa? Bai, familia asko sentitzen dute kulpa eta lotza, eta orduan, gure esku dago, ez? Hori arintzia eta berdin, gehitutako min hori ez sortzia. Orduan, nola ez dugu sortuko min hori, ez? Gu gizarte bezala eta ez profesional bezala. Askotan, begiradak, galderak, inberdan neurtu eta bi aldiz pentsatu. Eta nire ustez estrategia oso errez bat dago. Zu egoeran bizilagun bat, guraso da edo aita izan da edo ama izan da, eta enturatu geha aurrak gortasuna daukala edo, X beste zerbait. Eta, gure interesetik, ondo eramaten geha familia horrekin, baina nahi dugu, galdetu berdi gure buruai. Zertako nahi, nire intereseako, nire interes propioarako, jakiteko, informatzeko, kuskusiatzeko, edo behaien interes propioako. Behaien interesako balin bada, aurrea, ondo. Zer naizta igual oso ondo ezin, hortxe, eta familiak ulertu dezake. Baina gure interes propioako balin bada, hobeto ez jun, eta ez esan, azkenean, berdin, medikoakin gertatzen den bezala, beste hainbat gauza komentatzen dira, ez dakatenak esentzua eskabida. Baina ondo ikusten zaio, edo, mila ez dut errepikatuko, ze badazkizu zuek ni baino hobeto, ez? Baina, dia esaldi asko, berdin, iten dutela, min gehitu bat ez duna laguntzen. Eta horretan, da, bi aldiz pentsatu, bi aldiz, da, gelditu, pentsatu pixa, da, berza galdatu berdeten, galdera horrek ze bide dakan, eta familian honeako, eta familiai zerbait eskaintzeko, edo nire interes propioako, pues por saber. Baina herri txikitakoak gea hemen, zuek hemen ingurukoak nire Zumaiarra naiz, eta herritako girone batzutan ere ez du laguntzen. Orduan,
tan simple como galdetu zure buruai. Bai, familiai nik galdera hoitiak ondo ingo jo, ez dio ingo, eta ez badakit ez detingo. Osea, ez badakit ez detingo. Familia da lehenengo zaindu behar dana, eta gero nire interesa. Orduan pixkat hori. Eta pixkat milionetaz hitzein da gero, esan dizuet, ez? Dolu prozesua hitzeiten nahi gara, baina zeba, ez? Zeba da prozesu hau dolua edo zeba ulertzen dugu prozesu hau dolu bezala. Azkenean, orokorren dolu prozesua lehen esan den bezala, eriotzakin dago lotuta, ez? Jo, está en duelo, está viudo, está... Bale, baina hau ere bai prozesu hau ere bai dolu kontsideratzen da zeba. Bale, azkenean, dolu egoera bat da aurretik handakaun errealidade bat galtzen da, momentu jakin batian, eta errealidade berri batea adaptatu bergea. Osea, dago galera bat, errealitate batena, eta galera horrek suposatzen duna, eta errealitateara berriro oitze horrek, hori da, dolu prozesua kontsideratzen duguna. Horratikan, hau da, egoera ez jakin baten aurren, dakaun prozesua, dala dolua ere bai. Orduan, hori, galera eta adaptazioa. Galera aurreko egoera batena eta adaptazioa egoera berri batena. Orduan, dolua, ez? Ja, espezifikoki. Dolua, esango zenuten, dolua gaixotasun bada, askotan galdetzen da. Jo, eski está en duelo, está fatal, está... Ba ez, dolua ez da gaixotasun bat. De hecho da, prozeso psikologiko bat biharrezkoa dakauna, bai da naturala. Bada jende esaten duna, ez nik galdunun hau edo bizinun hau eta enun dolu prozesu bat bizi. Igual ez dezu izendatu dolu prozesu bezala, baina bai, danok pasatzen dugu. Bakoitzak alduneinen eta inkontzienteki edo diferente, baina psikologoki izendatzen dugun prozesu hau pasatzen dugu, galera bada honean. Pasatzen da, galera bat aldu izan pertsona batena, aldu izan egoera batena, aldu izan materialana ere bai, baina gaur ez dugu itzeingo materialanaz, ez? Askotan esaten da, azkenean, denbora guztien gaudela doluan, ez? Denbora guztien gaudelako gauzak galtzen, eta jaiotza behar baitala lehengo bizitzen dugun dolua, ez? Baina, gaur ez gea horren beste sartuko hortan, eta zentratuko gea, espero ez dugun egoera horrek sortzen digun prozesu hortan. Orduan, prozesu natural bat da eta multidimensionala. Hitz potolo horrek zen nahi du esan. Multidimensionala da, doluak eragiten dula gorputzean, eragiten dula kognitiboki, eragiten dula sentipenetan, eragiten dula espiritualitatean asko, eragiten dula ere bai sinesmenetan, eta hau asko ikusten da, ez? Dolu prozesu baten gaudenen edo zerbait galdu deunean edo injustizia baten aurren, esaten dugu sinesmen erlijiosoak ere bai oso ikututa ikusten dira. Eta multidimensionala da ere bai harremanetan. Harremanetan daka eragin, baina izugarria, bestekiko eta batea bere buruakiko totalmente. Azkenean, más o menos rekonstruitu inberdezu zeana, izan zeana eta hemendik aurra izango zeana. Orduan eragiten du osotasunean, ez bakarrikan sentipenetan edo gaizkiotian, da guztian. Gorputzetik hasita, harremanak arte. Orduan, importantea da honetaz kontziente izatea ere bai. Honetan sartu baino lehenu aritze galdetu ditela, dolua, ez? Dolua askotan ulertu izan da faseka bezala, ez? Lehenengo gaude xok egoeran, gero triste, gero haserre, gero... Orduan, hori edana pasarte, etzea ondo jarriko. Nik ez dut ulertzen horrela dolua, eta interesa balin badakan horbaitek pixkat investigatzeko, ni formatu naiz Alba Paiasekin, dala IPIR institutuko emakume bat doluai oso lotuta da ona, eta ulertzen da dolua modelo dimensional bat bezala. Da, dolua ikusteko beste era oso ezberdin bat, baina hola errex esplikatuko dizuet zuek ulertzeko, ez? Psikologiako era tradizionalean dolua ulertzen bada fase batzuk bezala, fase 1, fase 2, fase 3, eta cuando estás en la 4 ya está superau, niretzako ez dela superatzen doluan, niretzako ikasiren desu horrekin bizitzen eta listo. Modelo dimensionalean dia borobiltxo batzuk bezala, ez? Borobiltxo batzuk solapatzen dianak, eta daude, gauza ezberdinak edo momentu ezberdinak. Batzuk dira integraziokoak, beste batzuk dira, más de evitación, beste batzuk más de negación, daude, ezberdinak, eta daude solapatuta. Orduan, modelo honek esaten duna da,
hasieran balin bazaude xok egoera hortan edo trauma egoera hortan, edukiko dituzula gauza batzuk trauma egoeran, bolita txiki batzuk izango hasieran bezala, ez? Baina gero, edukiko dituzula beste barruan, beste sentipen batzuk, igual integrazioan daudenak, ja, eta orduan dela kontinuo bat dela, eta momentu batzutan gauza batzuk edukiko dituzula landuago edo integratuago, eta beste gauza batzuk ez. Baina imaginatu, aiatzen dela puntu bat, nun gure familiakide honen egoera integratzen degula, oso ondo gaudela, primeran gaudela, baina iristen dela momentua nun gu oso heldua gean eta ez dakigu ze pasako dan gure familiakideekin. Edo hor sartzen zaigun, hor sortuko da beste bolatxo bat, edo beste bolatxo bat, bolatxo bat, egongo dana igual hasierako honetan. Orduan, da prozesu bat dala mazen kontinuo, ez da faseka. Eta da jendea aurko dituna min horren zati batzuk oso landuta eta ondo, baina beste zati batzuk hasierako tarte honetan. Baina da maz kontinuo, hori da importantia bereiztia eta, interesa balin badakazute, Alba Paias, jartzen dezute interneten eta gauza pila. Dena izaziko, eta bestela beste batean inbitatzea gorka berriro, eta kontatzea izuet, ez broma da, Orduan, pixkat horrekin, ez? Leheno, mina eta zitzaiten, berdina dago doluak naturalak deitzen ditugunak, dano bizitzen ditugunak, eta biharrezko min hori dakatenak, eta biharrezkoa diana integratzen juteko egoera berria, baina gero dago bezalatik dolu komplikatua, ez? Zer da dolu komplikatua? Dolu komplikatua gertatzen da faktore ezberdinen aurrian. Zeintzu dira faktoreak ordazka hau, ez? Zehoz ezin edunean aurre ikusi, impotentzia asko sortzen digun egoera baten aurrian, azkar gertatzen den zerbait, inkonprentsioa, bakardadia. Jartzen basate irakurtzen, aniztasun funtzionala dakaun familiakide bat dakaunean, ezke nuke esango igualdanak, baina asko daude. Orduan, faktore de riesgo asko daude. Eta batez ere, gizarteak eragiten duen inkonprensio horratikan ere bai, bakardade horratikan, eta ez dauden errestasunak ez dutelako laguntzen. Orduan, kontratu bergea, ze zaila da familientzako eta ze gogorrak izaten dian dolu prozesuak. Egongo diala, familiak dolua era naturalen bizitzen dutenak eta ez dutenak komplikatura pasatzen. Baina nik esango nuke da hola aukera asko horrea juteko. Orduan, lehen osan detena, ez? Era ezberdinean bizi ditu doluak? Bai, maiuskulaz. Bakoitzak daka dolua bizitzeko era individuala. Inberko ginen manual pertsona bakoitzekiko. Hori nola ezin danin, orokortasun baten moitzen geha. Baina jartzen gara pentsatzen, bakoitzak ezberdin bizi dula, horre batzutan gure zilborretik ateatzen laguntzen digu, ez? Pentsatzen, nik horrela bizi dut, baina beste pertsona horrek ez du horrela bizi. Eta nik berbadet hau egin hobeto duteko, igual beste pertsona berdu guztiz kontrakoa egin. Eta hori ere bai, da faktore bat garrantzia hartzen duna. Gero itzengo dugu familietaz, baina hoi. Ze diferentzi daude ez, dolua bizitzeko, zeba bizitu horren diferente? Diferentia gehalako lehenengo, baina gero faktore ezberdina daude. Badakaun generua, jaso degun hezkuntza, eukidegun familia eta eukiditugun bizipenak, harrapatzen dugun momentu vitala, ere bai, ez da berdina olako notizi batek gazte garaian hartzia, edo aurdun gaudenian, edo ez dakit. Egoera eta momentu vitala oso importantea da, azkenean hori ere bai da reflejo ez denola gauden eta notizia hartzeko zegoeratan gauden. Orduan, karakteristika ezberdina daude, aparte gure ezberdintasuna. Orduan, lehen esan detena, dana ondo dago. Bakoitzak eramaten du hau aldun bezala. Eta orduan, hori da importantea jakitea, ondo dago bestia egiten duna, nik egiten detena, eta errespetatu egin behar da. Askotan kritikatzen dugu, ez? Gurasoi eman dite notizia hau, eta behitu, daude afari batea jundia. Baina eski igual berdute. Edo, behitu, gurasoak ez dakize, eta eski ez dietxetik ateatzen. Baina eski igual hori da berdutena, eta errespetatu egin behar da. Asko gustatzen zaigu hitzaitea, baina hori zaindu behar dela, ez? Orduan, hain pixkat
hori, prozesua esplikatuta gero pixat izango dugu pertsonetaz, ez? Kasu honetan, aniztasuna funtzionala duten pertsonataz. Orduan, sentipen aurkituak dazkau, ez? Pertsona hauekiko. Maite ditugu, pila bat, baina familiakide bezala askotan sentitzen ditugu, sentipen batzuk aserrianak edo sentipen batzuk ez ditugunanak sentitu. Eta hori naturala da. Naturala da aukitzia mila pentsamendu, ez? Edo inkluso pentsatzia, zeba pasa zaigu hau, nahi okunun ez pasatzia. Claro, baina hori naturala da pentsatzia, eta ez da gaizki hau pentsatzia. Beste gauza bada, hau nola lantzen dugun gurekiko, eta ze erantzun dakan, ez? Pertsona honi, hau agian ez diogu esango ume bat bada, edo nerabe bat balin bada, heldu zen denean, eta depende nolako gaitasunakan hau ulertzeko, ikusiko dugu erabilgarria dan honetaz hitzaitia edo sobran da hon. Baina gauza da guk dakon sentipen hau lantzia importantia dela. Azkenean da zeo zeukiko deguna eta eramango deguna. Orduan, hor jartzen dut, la diferencia entre lo que esperamos y lo que es y lo que será. Gu genekan idea bat edo errealitate bat eta gero aldatzen da. Orduan, espero ginun zerbait eta espektatiba batzuk genezkan jarrita. Eta espektatiba positiboak izatea, espektatiba hundik edo potolok izatea batzutan ondo goten da, ez? Usten deunean pertsona batek ez dakiz egingo dula eta igual animatzen dugu. Kasu honetan nik esango nuke, importantea dela espektatiba ajustauak izatea, realak. Zer bestela pertsona hauei frustrazio asko sortzia dakagu. Orduan, lehenengo da gu konturatzea, ez? Zer den reala, ze espektatiba dian benetan pertsona honek eukiko ditunak, eta leheno genezkan espektatibak inberdia utzi, pentsatu bai eta landu, eta bikotian, familian, alba dugu landu, nire ametsa zan, nire semia eskaladore izatea ni bezala. Baina agian gure semiak badaka hankian ezintasun bat eta ezin du ez ibili mendian ez ezer, espektatiba hori aldatu inber da. Landu dezakegu parte hau, itzein dezakegu familiarekin, itzein dezakegu lagunekin, eta balin bada zerbait jadakauna barruan sartuta profesional batekin, baina momentu bat iritsiko da, hau aparkatu inberko degula. Integratu, sartu, izan zen nakan espektatiba bat, baina ja ez dugu behar hau. Ez du ondo egiten, orduan, enber dugu ajustatu. Espektatiba reala pertsonarekiko. Hori ez, jartzen, despedirnos del ideal que teníamos, despedirnos del ideal eta enfocarnos en lo que hay, o sea, en lo que tenemos, porque eso es lo que vamos a tener eta lo que tenemos. Vale, ze behar dute? La persona jartzen dut, porque orokorrien da danok berdeuna, danok. Osa, berdegu gu ulertzia eta onartzia. Jazta, danok berdeuna, berdin. Osa, berdegu hori. Berdegu hori eta berdegu jakin gurekin daudela, o que estamos acompañados, ez? Osa, familiakideak gurekin daudela, hor daudela, eta edozein arazo edo probleman aurren horre ongo diala. Eta baita oso importantia da, hau da kosetxa propia, ez? Nahi iruditzen zait oso importantia gu nola gauden, ulertzeko gaitasunan arabera, ez? Baina trasladatzea gu nola gauden. Emozio, hor dago parte bat guk landu berko ginuna, ez? Jakiteko nondik handazkaon gure emozioak eta gure gauzak. Baina, aniztasun funtzionalakaten pertsonei gauzak iskutatzen baditugu, dizkiegu eta balin bagaude aserre edo triste edo, askotan ze pasatzen da, usten dutela, beraien gatik dela, ez? Orduan, balin badakau aukera esateko, hitzeiteko, komentatzeko, triste nao edo aserre nao zelanian ez dakize. Edo, beraiekin balin bada, neurtzen eta jakiten zuek ezagutzen dute zuen etxeko hau, inor baino hobeto. Orduan, neurtzen jun eta probatzen, ez? Baino zaintzen ere bai. Orduan, 3 gauza horiek, edo 4. Ulermena, onarpena, hor gaudela egon, eta egia adierazi, ez? Triste balme gaude, triste gaude, eta listo, jakin behar dute arrazoia. Ala nahien, ez dugu, ez gaziko kontatzen, bikotekiden kiston arazua, edo
familiako drama handi hauek, ez, neurriakin. Bale, zer dakau ematia? Nire ustez, parte importantiena pertsona hauekiko da guk onarpena aukitzia egoera hontaz. Guk onarpena balin badakau familiakide bezala egoera honetaz, ematen ari gea pila bat ja pertsona horrei. Baina lehenengo guk berdegu jakin, onarpena dakaula eta egoera onartzen deula. Noen figurao, benetan reflexionatu eta ikusi da. Batzutan igual, gaude pertsona batzuk reflexibo gehala gehiago, beste batzuk gutxigo, baina behin handi baten gaizki balin bagaude badakigu. Badakigu, zehoz ez da hola ondo edo, igual ez dugu konexioa egiten, baina badakigu. Orduan, ikusi, bai, eta ikusi onarpena batetik hasten dela. Batek onartzen duenean egoera eta gai denean hori integratzeko, familiakidea emango dion lasaitasuna nahi gabekoa izango da, sortu ingo da. Orduan, aparte hori, eman behar da dakaguna. Ez gea superheroiak, aunque zuek pixkat batzutan bai, baina ez gea superheroiak. Ematia dakau aldeguna eta gehiago ematen badegu azkenean okerrerako da. Azkenean sartzen ga bukle baten eta dana eman, zaindu, baina gu ondo onbergea, familiakideare bai ondo egoteko. Orduan, alde unean baina ezin deunean laguntza eskatzen jakitia da oso importantia. Bale, hori pixka pertsonarekin. Familietan, ze pasatzen da, ez? Azkenean, horrelako notizi bat sortzen danean familian, estruktura aldatzen da eta harreman familiarrak aldatzen dira guztiz. Azkenean, momentutik horreako guztia reestrukturazio bat emango da, total, beste egoera baten aurren bezala, baina ematen da reestrukturazio bat bizitza guztian horre egongo dana presente. Orduan, leheno komentatu detena, egoten dira familietan, rol ezberdinak dauden bezala, egoera ulertzeko eta afrontatzeko era oso ezberdinak. Eta komunena hori da, familian egotia, disparidade asko gauzak eramateko moduan. Bikoteetan espezifikoki izaten da ere bai oso kuriosoa, ze afrontatzeko era batzutan izaten da oso eogien eta esan oso dispara, oso ezberdina. Orduan, igual familiakide batek afrontatzeko era dauka oso barrenean sartuta egotia, oso triste, negarrez, eta beste batena, imaginatu, bikoteko parte bat, eta beste parte bat da atea, junta, ta. Orduan ze pasatzen da, bi pertsona topatzen denean bata bestia ez du ulertzen, esaten du, a ber, ze bai ze horren beste gauza egiten da bestiak, eta zu, ze bai ez dezu egiten, ez? Orduan, hoi da oso komuna. Azkenean, pertsona gehan bezala bakoitzadak afrontatzeko era ezberdina, eta bikotetan kasualidadez edo ez, askotan kontrakoa gertatzen dira, ez? Orduan, horrek ematen du gaixi ulertu asko gertatzeko gunia eta etxian giro ez ona sortzekoa, ez? Orduan, lehen esan detena, importantea jakitia, bakoitzak eramaten du hau aldun bezala eta dauzkan motxila eta karga guztiekin. Baina importantea da jakitiare bai, ez da determinantia. Hau da, ez du balio. Gaur hemendik ateako zatezak bikotea dauden hemen, baina ateako zateta, abez, ni holakoa naiz, así que, jazta, onartu inberdezu, jazta. Ez da determinantia, bai. Dakau karga bat eta bikotea galtzaitu ulertu, baina danok aldegu moldatu. Alditugu moldatu eta alditugu zubi pila bat eraiki hobeto duteko. Ez du balio, parraitez be. Ez du balio, bai, esatia. Ni holakoa naiz, hasi que onartu berdiazu. Ez, ikusi berdiazu, entzun berdiazu, saiatu bertzea ulertzen, baina zein berdeu. Bion arten, edo anai arrebarten, bikote esaten dut, baina berdin du, edo lenguzu, edo lo que sea. Zein berdegu, bale, zuk hau egiten dezu, nik hau egiten dut, bion artean ze aldegu egin bioko beto duteko. Orduan, ez da determinantia, importantzia da. Bale, familian, gauzak laguntzen dutenak egoera hobeto eramaten edo, que favorecen, ongi izatea. Lehen esan detela, danak ez dute pentsatzen nik bezala, eta danak ez dute egiten nik bezala, eta danak ez dute ulertzen egoera nik bezala. Seguramente nire oso ezberdin ulertzen dute familiakideek. Orduan, hori barneatu ingoa dugu.
Beste gauza oso importante bat, espazioak sortu entzuteko, familiakidea entzuteko, eta ez entzuteko telebistan aurren edo ez entzuteko gaudela mobilakin horrela, espazioak sortu hitz egiteko eta bestia, benetan entzuteko lasai, eta gaina batzutan zaten ortopedikoki ere bai sortu behar bada espazio bat, hitz egingo dugu, ohera jun baino lehenuo 15 minutu gauero honetaz, hau da oso ortopediko, usten dut sortzen diala beste egoera batzuk. Baina beharrezkoa da, beste pertsona entzutia bestela ez dugu ulertzen eta ez dugu ulertuko. Eta entzutia ulertzea zuen zer dan, ez? Ez da entzutia, benetan, eskutxa aktiba. Ulertu nahi izatetik. Bestian ikuspuntua ulertu nahi izatetik. Orduan, ulertu behar dugu ere bai, restrukturazio bat egongo dela, aldakete bat egongo dela familian, eta gero eta lehenuo integratzen hasi, presi gabe, baina gero eta lehenua hasi integratzen gauzatxuak hobeto joango zaigula. Ez da, presi bakoitzak bere ritmoa daka, baina hortan. Orduan hori jartzen dutela, errespetatzen, ez? Erritmoak errespetatzen eta zaintzen ongizate individuala. Eta ongizate individuala zaintzen hasi bergea gu, individu bezala. Ezin diogu eskatu besteari gu zaintzeko, gu ez bagea hasten zaintzen, bai? Guregatik hasten da eta gero bestiak. Familiakide bakoitzak ingo basun ongizate individuala zaindu. Hemen jartzen duten guztia, ez nintzen ni existituko eta psikologoa asko ere ez. Baina dia gauza oso errexak ematen dutena, baina gero egunerokotasunean kostatzen zaizkigunak itia. Eta beste alden ez, jarrera batzuk ez dutena laguntzen edo ez dutena errezten, horrelako egoera batekin dolu prozesuan aurrea itia, ez? Ez hitzein gertatu danaz edo gertatzen da ez egunaz. Hemen matiz bat, bai, lehen esan dituten afrontamentu hauek, dagoela igual pertsona batek mutismo aukeratzen duna, hori izango zen estepzioa ezela, familia batek edo pertsona batek berba du denboraldi baten honetaz ez hitzein, hori ere bai naturalan barruan sartzen da. Hori ulertzen da eta da estrategia bat behaiek erabiltzen dutena. Baina estrategia hau pasatzen bada 20 urtetara, ja ez da estrategia bat. Ja da zerbait enkizatu dena hor, eta orduan da, hor da duelo komplikatu eta hitzeiten hasiko ginen. Hor da bereizmena, ez hitzeiteak ez du laguntzen, baina afrontamentua bada denboraldi baten ulergarria da. Beste gauza bat ez duna laguntzen, ez? Haserria bolkatzen familiakideengan. Askotan ezakigu ze pasatzen zaigun, zera gauden haserre eta nun ordaintzen dugu, ez? Etxia, hau da bastante komuna eta ezaguna. Beste gauza bat, ez eskatzia laguntza dakigunean berdegula. Laguntza bide asko daude, oain hemen baiaran, marea urdinak indakazute kriston aukera, ez? Galdetzeko, jakiteko, eta aparte behaiek gero dauden bila profesional orduan, ez bali makiguta, galduta sentitzen bagea laguntza, beti norbait ikin gehiago, dena asko zerrexo da. Beste batek ez duna laguntzen, pixka lehenokoa da, ez? Ezer pasa ez balitz bezala itia, berdina, matiz afrontamiento jartzen da etor, leheno komentatu detena. Eta beste gauza bat askotan pasatzen dena aislamendua da. Egoera ezberdinak daude, baina askotan jotzen dugu igual horrako egoera bat pasatzen zaigunean bakardadea, ez? Eta bakardadea da un faktor de riesgo brutal, baina igual gehiena. Ze bakardadeak azkenian sortzen duna dana bakoitzak eramaten dula eta ez dela konpartitzen eta gizaki relazionala gea, harremanetan elikatzen gea eta harremanetan hazten gea. Orduan, aislamendua da, esango nuke, faktore, generatuko lukena ezintasun gehien edo hori da. Orduan, esango nizuen, familian, pertsona, ze berdu beste pertsonak, ze berdeu orokorrian, ulermena eta apoioa, dano berdeuna, olako simple, baina olako zaila batzutan. Beste gauza importante bat eta zuen itzengo dugu, esan dut aislarse eta bakardadea, ez? Eta jartzen dut hemen la soledad del cuidador y su cuidado. Hau asko ematen da. Naiz eta familia neon, naiz eta elkartia neon, ez diraten zuek, baina naiz eta egon gauza asko bakardadea
asko pairatzen den gauza da. Gu gure pentsamenduekin, gu gure ulermenekin, ze pasatzen da, guk ulertzen duen bezala besteak ez duela ulertzen, eta askotan kostaiten zaigu, aurkitzia. Eta egia da, elkarteetan, eta, leno egon da hemen konbertsazio oso polit batez, eta esaten zion bate bestiai, tú sí que me entiendes, ze ondo, ez? Eta hori magia da, hori da indarra eta hori da laguntza. Baina askotan ematen da, eta da parte dela bibentzia, bakardade hori, eta da faktore bat oso arriskutsua. Pertsona, desarrollatzeko depresio bat, edo bintzat, ongizate hortan ez eoteko, ez? Orduan horrela gatzen dizuet. Eta horren harira zer da importantia, ez? Zaintzailean zaintza. Naiz eta familietan egon, azkenean, zaintzaile papela normalean izaten da edo gurasuak, edo pertsona bat, edo tutoria, edo anaia, normal izaten da bat edo bi edo 3 pertsona izaten dira. Gero badaude familiak suerte asko dakatenak, eta hau zabaltzen dela gehiago, baina normalean izaten dira jende pertsona gutxi, ez? Orduan, horri importantia da zaintzaileak zaintzia lehenengo bere ongizatea. Oso importantia da hacer cosas fuera de ser cuidador. Ama gea, aita gea, zaintzaile gea gure familiakide honena, baina gehiago bai bagea. Gea askoz gehiago, eta parte hori hartu inberdegu. Zer ez dela bilakatzen gea bakarrikan parte hau, eta honek eramango digu neke batea emozionala eta mentala oso handia. Orduan, gu izan berga lehenengo saiatu berganak parte hori lantzen, eta parte hori elikatzen eta gure espazioak sortzen, zaintzaile izatetik aparte. Zaintzailea naiz, ama naiz, aita naiz, baino Maria Antonia naiz eta igandetan gustatzen zait mendira jutia. Eta hori egin behar da. Ze berdegu, haize hori berdegu. Hori guretik, ez? Gu geanian zaintzaileak. Gero, klaro, inguruan dazkaunetikan, aukera balin badakate ingurukoek laguntzeko eta espazioak emateko, superrondo. Eta aparte, espazio pila bat daude eguneko zentruak, daude udaleku oso onak, lehen ongaitzeiten batutaz ez diala horren udaleku onak, baina badaude espazioak eta gauza ezberdinak saiatu bergala bilatzen eta gure familiakideantzako ona da, eta guretzako ere, batzutan igual ez dugu nahi, edo eguneko zentroa eraman, edo ez dugu nahi, eta benetan danontzako positiboa da. Azkenean, zuk arnasa hartzen duzu, berekin hobeto goteko, eske hola da. Orduan, importantea da, azkan errekurtsoak ikustia, eta errekurtso horiek dakaten pixu bataz kontziente izatea. Orduan, importante, bai, zainketa, zaintzaileak berdula zainketa berezi bat, azkenean bestela, gaixo jartzen geha eta ezin da. Orduan, guzti hau eta gero, gizarte bezala zealdegu egin, ez? Hau da, esaldi oso potolo bat, eta gaur ez dut pentsatzen hau erantzutea, pixkat jartzen dut, izango zala, inklusioa izango zala, ez? Bidia eta inklusioa egongo bazan, seguramente gure hemen ez ginen egongo, hau iten gaur. Orduan, nola hori ez dindeun eskatu, hori iritsi arte, nik izaten dut, ez individu bezala ze aldegu egin, ez? Gu pertsona bezala. Gaur nik uste honea etortzen ja, indezutela pila bat. Eta hemendikan zerbait eramaten badezute, oso ondo. Eta norbaitekin komentatzen badezute gero kafian ez dakize, jazta, hortxe guaz, ez? Azkenean, gauza txikitsuak banatzen, eta azkenean hori, gauza txikiek mugitzen duten mundua, eta ezin dugu eskatu, alditugu eskatu, eta eskatu berdeu. Politikak ez dakize, baino, eskatu, baino guretik hasi bergare bai gauza txiki horiek egiten. Orduan, oain nahiatu da dinamika, altza danak, ez, gezurra da, broma. Txarra naiz txisteak iten, baina, dinamika bat ingo dugu, bale? Jarriko dizuet reflexionatzeko froga bat, hau da mediko, urraskin ez dakit nola ditzen da gizona, baina mediko batek jartzen zuen, enuntziatu bat edo, nik irakurriko dizuete, gazteleraz da hau, ze nun nahi berriro itzuli euskerara, ze bestela, inglesetik, gero gaztelerara galtzen dira gauza pila, orduan, gazteleraz irakurriko dut eta listo. Orduan, irakurriko dut altuan, entzun, galdera bat ingo dut, ez dugu erantzungo nahi badegu, izango da reflexion interna. Eta gero, ze suertatzen da, bale? Orduan, ikusten dezute ondo? Bai.
Bai, ez? Bai, más o menos. Vale, orduan irakurtzen dizuet nik. Trata de imaginar cuál sería tu estado de ánimo si tuvieras que asistir y cuidar de un caso como el descrito a continuación. Hau da kasu bat eta nik irakurriko dizuet orain, vale? Orduan, un paciente que aparenta su edad cronológica, pero que no se comunica verbalmente, ni comprende la palabra hablada. A veces balbucea de un modo incoherente durante largo rato. Parece desorientada en cuanto a su persona, al espacio y al tiempo, aunque da la impresión de que reconoce su propio nombre. No se interesa ni coopera en su propio aseo. Hay que ayudarle con la comida, darle de comer, comidas blandas e incluso tener cuidado con los atragantamientos. Presenta incontinencia de orina y heces, por lo que a menudo hay que cambiarla y limpiarla. No es capaz de caminar bien y hasta su patrón de sueño es errático. Aunque la mayor parte del tiempo parece tranquila, a veces, sin causa aparente, se pone muy agitada e incluso estalla en crisis de llanto inmotivadas. Así son sus días y sus noches. Orduan hain berriro hasierakoa. Trata de imaginar cuál sería tu estado de ánimo si tuvieras que asistir y cuidar de un caso como el descrito a continuación. Pentsatu. Veo las caras, en plan... Gogorra, ez da? Gogorra eta zaila. Bai, ya hemos reflexionado. Vale, orain esaten dizuet nik. Y si el paciente fuese una niña de 6 meses, lehenago hau irakurtzakoan norbaitek pentsatu du 6 hilabeteko haur bazala? Ez. Eta hasieratik jarriko bazinizuen 6 hilabeteko haur bat zala, pentsatuko zenuten, jolin, ze gogorra, ze zaila, ze... Jode, ba, seguramente ez. Orduan, bueno, Raskinek froga honen bitartez naizuna bere ospitalian zan, adierazi azkenean dano dakaula eskubide berdina eta ez dela aldatzen. Claro, aldatzen dira gauzak, baina eskubide berdina daudela haur txiki batentzat, heldu batentzat, 1 kilo pixatzen baditu, 50 edo X, ez? Azkenean asko gure limite mentalak diala eta eskubidea dano berdin dakaula. Orduan, nola aldatzen den gauza, ez? Orduan, bueno, pixkat iruditzen zait reflexio bat nire asko gustatzen zaitena, beak berezik egiten zuen pertsona helduekiko, baina uste dut estrapolatzen dela pixka guztira. Orduan, pixkat hori, nahi zuen. Erresa izan da dinamika, ez? Vale, eta bueno, pixkat bukatzeko eta marea urdineko egino bat iteko, aipatu. Asoziazio eta grupo pila bat daude eta zertako existitzen dira, ez? Eta zeratikan, askotan, gizartean nola ez dauden errekurtso asko, egoera propioan bizi dian pertsona horiek sortzen dituzte talde eta asoziazio hauek eta eskerrak, ez? Azkenean dia enkuentro bat zure egoera berdinen dauden pertsonena ulertzeko gaitasun handia dakatena, ze egoera berdinen zaudete eta aldea gauzak konpaginatu eta elkarbanatu. Eta dia, azkenean laguntzen dutenak, ez? Eta zure prozesuan, seguramente positiboak izango dianak. Informatzen zaituztenak, deribatzen zaituztenak eta hortxe. Orduan, daude asoziazio eta grupo pila bat, eta como escoger el idónea jartzen den Nikola, ez? Nola aukeratuko ginen zein da nonena? Nire ustez, oso positiboa da topatzia baiaran edo inguruan dakagun asoziazio bat gertutasunagatikan, zuek bezala, ez? Hemen etze honezer eta sortu dezute kriston mugimendua. Hori, inguruko zerbait, eta gero interesantea izaten da ere gure espezifikazio horren inguruan dagoen asoziazio baten informazioa ere eukitzia, ez? Adibidez, gortasuna dakaun arro baten kasuan, guazen jakitea, hemen asoziazio honetan zaiten dute, ez? Lenguaje de signos ez dakitze, azkenean, zehaztasun horrek ere laguntzen du. Orduan nik bi gauzak esango nituen. Baiarako asoziazio bat topatzia eta baita igual espezifikazio bat edo zuenian pasatzen da bezala adibidez dago pila bat, baina zaudete ere ez, konpartitzen dezutenak orduan, hor barrenian ere aukera bada hola. Orduan, pixkat hori, esango nizueke, nire marera urdina kontsideratzen naizela eta eskerrik asko etortzatik eta mi esker.
erantzun eta galdera balin badaude, nahi badezute bota. Eta beste gauza bat, balin badezkazute galderak edo nahi badezute nerekin hitzein edo lokesea, sartzen balin bazate pausa psikologian, hor dago nere zenbakia eta nere emaila, eta idatzi deitu nahi dezutena, nik erantzungo izot eta izango zuekin aldeten neurrin, baina nahola dispuesta. Orduan nahi badezute doluan inguruan gehiago jakin edo lokesea, ni nahola irikita. Así que hoi, galdera balin bazkazue, ni prest.